Kaixo lagunok, gaur Mikoren ipuin bat irakurriko dugu. Miko txakur bat nahi du. Nirekin jolastu nahi duzu, galdetu dio Mikok bere laguntxo Mimikiri. Mimikik baietz egin du buruaz. Primeran, gaur nire txakurtxoa izango zara, erabaki du Mikok. Mikok katilu bat eta ohe txiki bat prestatu du txakur plantak egiten ari den Mimikirentzat. Mimiki txakurtxoa baloi jokoan aritu da Mikorekin, eta txakurrek bezala bustana mugitu eta zaunka egin du. Baina Mikok lepoko uhala jarri nahi izan dionean, Mimiki txakurtxoa haserretu egin da. Ez, esan du Mimikik, ez du gehiago jolastu nahi, ez naiz benetako txakur bat. Amatxo, eduki dezaket benetako txakur bat, mesedez, erregutu dio Mikok amari. Miko, badakizu ezin dugula txakurrik eduki, erantzun dio amak. Inor ez da egun osoan etxean egoten, eta txakurtxo gaixoa bakarrik egongo litzateke. Miko etxe atzeko armaietan eseri da triste. Handia egiten naizenean txakurtxo bat erosiko dut, esan du Mikok. Ez, bi txakur, bat niretzat eta beste txakurtxo txiki bat zuretzat. Mimikiri ideia zoragarria iruditu zaio. Bat-batean, soinu arraro bat entzun da bizilagunaren lorategian. Mimikik ere ondo entzun du. Mikok eta Mimikik ezirantz begiratu dute. Miren ikusi dute ondoko lorategian, eta haren ondoan berriz. Txakur bat, benetako txakur bat, zaunka eta bustana dantzari. Miren txakurren hankak lehortu nahian dabil, baina txakur txikiak ez du jolastu besterik egin nahi. Aixu Miren, deitu dio Mikok, noiztik daukazu txakur hori? Gaurtik erantzun du Mirenek, elkar ezagutzen ari gara. Lagunduko dizut, galdetu dio Mikok. Mirenek gustura onartu du eskaintza eta Mikok eta Mimikik ziztu bizian igaro dira hesiaren azpitik. Nola du izena, galdetu dio Mikok. Toto txiki deitzen diot, erantzun du Mirenek. Mikok lepokotik heldu eta hotz irmoz mintzatu zaio. Eseri, Toto txiki! Toto txiki bere alase eseri da eta txintik egin gabe egon da Mikok hankatxoak lehortu dizkion bitartean. Txakurrekin ondo moldatzen zarela dirudi, esan du Mirenek. Bai, erantzun dio Mikok, asko maite ditu txakurrak. Mikok belarriatzea igurtzi dio Toto txikiri. Ilea ere bustita dauka, esan du Mikok. Nahi baduzu, goitik bera lehortu eta orrastuko dut. Laguntza ederra litzateke hori, esan du Mirenek. Goazen barrura! Toto txiki oso gustura dago bere txokoan. Toto txiki baloi jokoan aritu da Mikorekin. Toto txiki zaunkaka eta bustana dantzari dabil. Eta Mikok ohala jarri dionean, Toto txiki ez da haserratu. Toto txikik ibilalditxo bat egin nahi du eta korrika abiatu da aterantz. Mimiki oso gustura dabil Toto txikiren bizkar gainean. Hiru lagunak kalera joan dira ibilalditxo bat egitera. Zu baizu txakur txintxoa, esan du Mikok. Miko oso laguntzaile ona zara, esan dio Mirenek. Miko etxera itzuli denean pose zoratzen dago. Ama besarkatu eta esan dio, badakizu zer, txakur txiki bat daukat, benetako txakur bat. Miren gure bizilagunarekin bizi da, baina berak esan dit, Toto txiki nirea ere badela. Oso laguntzaile ona naizelako. Hori bai sortea, esan du amak. Oso laguntzaile ona zara, Miko. Bueno, lagunok, gustatu bazaizue, badakizue, kabalasa bideoa jarraitu. Agur!